Kontu zorre, Adiós. Koltzarte nola? Hau ez dira, zuek ez digarriko. Goian gaude. Raudu txarrako izaten. Gaurko baina. Barkatu, nik batua ez dut ongi menperatzen, Orduan barkatu, Bexkatu. Hau da gaztategi bat, 17 kasarriek egindakoa. Orain lau urte den gazta atera zen ebentik. 2006ko urtarrilaren 3. Urtarrilak 3. Eben bat da 17 kasarri, 17 laborarri, ardi gazta egiten dugu, 17-tik gehienek ardiak eta behiek dituzte. Hau egitakoa da, ardi esneari bakarrik. Azkoria izena. Eta Maulen kokatua den enpresa handi bati saltzen genuen esnea, eta honek beti eskatzen zuen gero eta gehiago esne. Eta guk nola baserri txikiak ditugun, gure atera bide bakarra da kalitateari jotzea. Gero eta gehiago guk ezin dugu, zeren 17-etatik 13 ere mendia erabiltzen dute udapartean. Ardiak eta behiak gortzen ditugu mendietan. Eta nik txabola daukat hor Oltzartetik gorra, mugatik hurbil ere bai. Zer nire hartzai auzoak dira Saraitzukoak eta Eronkarikoak, Tarozkoak eta Otsagikoak. Nik egunero ikusten ditut. Laboienietako ekonomia baten bizik etxekitzia, azkorriaren zenduietak da. Goe jazna, ofiziozkoek egin da. Hauze oso irratin, erne gordinian egin zerren da. Xiotan hartzainek, beti danik, bortiaratu onduan, horretan gazna gotikoan egin dira. Gazna egitian, betiko abeiak xerreki dira. Lehen geznien. Bakariak jaute egiten dugu hartzaiek nola egiten zuten gazta eta guk nola egiten dugu. Eta da, erakusteko ez dugula ezer asmatu.
Hombre, yo creo que si no puedes decir nada me dejas gasto, porque yo no soy de detrás. YouTube. ¿Qué va? Yo soy... No es hacer. Šta su riječi?